Raboli momentaldeko bigarren emakumea, hori izan dugu Ana van der Breggen. 10 horas con 15 segundos. Azkenengo etapa honetan garailea, Holandatik etorrita 27 urte dituen, Marianne Vos. Raboli Women taldekoak, Igor Ayerbe, Ataunko alkate jaunaren eskutik, garaikurra eta lore sorta jasoko du. Hor dugu Marianne Vos eta hor dugu baita ere Igor Ayerbe alkate jauna. Adionik Alparzoro baita ere. Goaz liderarekin, vamos con la liderra eta Baiota eta Fobutxa Iñaki Totorikauena. Iurretako alkata jaunaren eskutik jasoko du. Hor dugu Iñaki Totorikauena eta hor dugu frantziarra den Pauline Ferrand-Prévot. 22 urtetako Raboli Women taldeko taldekidea.